dakizuenez, Gernika Lumoko auzokide batzuek, Euskotrenbide sareak sortutako gaueko zarata jasanezinak direla eta salaketa bikoitza kontentzioso administratiboren bidetik jarri genuen 2024ko udaberrian. Partzialki gure aldekoa izan da epaia. Sententziak, adierazten duen modura, ETS-ek ezingo du bere gauen jarduerarekin jarraitu. Zarateren legea betetzen duela ziurtatzen ez duen bitartean. Oraindik, epaia ez da irmoa, maiatzaren 28 arte. Hala ere, bitartean, sententziak dioena bete beharko dute bai ETS-ek eta baita udalak ere. Haren zain gaude, haien konpromisoa hemendik aurrera zein izango den azaltzeko. Udalak, oraintxe dauka aukera bere seriotasuna eta herritarren eskubideak babesteko prest dagoela erakusteko. Azkenean, epaile batek izan diola enpresa. Eskerrak ere eman behar dizkiogu EH Bilduri legebiltzarrean ahotsa emateagatik eta arazoari behin betiko konponbidea bilatzeko komisio berezi bat bultzatzeagatik. Baita, eskerrak eman behar dizkiogu komunikabideei. Eta garaipen kolektiboa dela. Zarata ez da tontakeri bat, oso kontu serioa da. Eta berdin dio nork sortzen duen zarata hori. Gobernupean dagoen azpiegitura handiko enpresa bat edo tailer familiar bat. Zaratenen legea bete egin behar da. Salbuespen barik.